Mungia Rugby taldea 1998an sortu zen, eta aldi berean eskola sortu zen. Orduan daramagu 40 urte eskola eta kirola bultzatzen Mungian. Euskara gure filosofiaren barruan dago, zeren eta lan egiten dugu umeekin eta pentsa dugu euskara gure kirolaren parte bat dela. Rugbian gu borrokatzen dugu kirol txiki bat, besteen kontra, futbola edo basketen kontra, aurrera ateratzean. Eta ikusten dugu euskara gauza berdina tokatzen zaio ingeles edo gaztelaniaren aurrean. Eta horregaitik gu borrokalariak garenez eta borrokatzen dugunez, hori biok batera eramaten dugu forma natural batean. Eo, eo! Eo, eo! Eo, eo! Eta rugbien inguruen dauen gauzea, ez da bakarrik kirola. Kirola eta beste mila gauze oso garrantzitsuak direna. Errespetue, lagunekaz taldean lan egitea, ez izate bat beste baino garrantzitsua, danak ekinean. Sortzen dutzu pertsona izateko, era nik uste dut nahiko zuzen bat. Errespetua, humiltasuna, lankidetza eta bar lantzen du asko, batez ere etapa hauetan, 6 urtetik 10 urtera. Umeak pilo bat gauza egiten dituzte hemen errugbiaz aparte. Lagunekin egiten dituzte harremanak eta hemetik kanpo mantentzen dituzte. Bakarrik kirola, gero mile joko eta beste gauzatzu baiten dire akampadea egiten dugun audean, berton egiten daude lo, jokoak, ez dakit, konzentrazioetara joatean danak batera, ostiral guztietan prestatzen dut zegu beringia entrenamendu ostean eta gero jokoak eta dekea zertan. Denbora guztien saltzen dugun talde sentimentu bat, danak gara bat eta bat beste laguntzeko gara, eta bat hori errespetu askoz bai lankideari, bai entrenatzaileari, bai nire filosofia errugbiena asko gustatzen. Nik eskolan ondo pasatzen dut eta entrenatzaileak oso onak direk. Azkenean ingurune euskaldun batean bizitzeak ematen dozku aukera euskararekin lan egiteko. Ume gehienek D ereduan ikasten dute eta ez dekogu arazorik modu horretan lan egiteko. Baina ere badekogu umeak, ume kanpotarrak, D ereduan ikasten ez dutenak, edo eta euskara maila oso basua dutenak. Orduen horrekin ere beste modu batean lan egin behar dugu, baina esate baterako ariketak euskeraz azaltzen ditugu eta gero erderaz. Ikutzen baloiarekin, balo nahi pilla, tocando con el balón. Unai ez daki euskaraz, baina gu gaude irakusten. Unai, gero hau, bale? Euskara! Si lo ha hecho muy poco. Esoak, bakizuen! Etorri gara lagunekin jolasten, ondo pasatzen eta euskara ikasten. Eta ez badakigu, ez da pasatzen esebez. Ikasiko dugu eta jazta.
lagunak txikitatik ezagutzen ditut, beraiekin asko divertitzen naiz eta entrenamendu guztietan euskaraz hitz egiten dugu. Errugbian nire lagunekin euskaraz hitz egiteko aukera bat da. Euskaraz biztea eta euskaraz jokatzea eta normalizatzea eta kalera erotea eta kalera joan eta talde horrek albadau euskaraz jokatu primeran. Horri saiatzen gara herrire eta kalera euskara eramaten. Jokora eta naturaltasun batera bizitzan, euskaraz bizitzera. Euskaraz loturiko sari bat jasotzeak postatzunez betetzen gaitu, oso pozik gabe. Gauzak ondo egiten ari garela eta errekonozimendu bat dela, eta horregaitik oso pozik hartzen dugu sari hau. Jende animatzen dut euskara hitz egiten. Niretzako sari hau da arro egoteko zerbait. Euskara sale modure kriston sari, benetan, zer gehiago itxarongo duzu. Saiatzen gara nagaitik, sari bat emotea, primeran arrotasun handiz guztiz, eskerrik asko.